Kaixo egunon ikasleok, gaur ikusiko ditugu alderantzizko funtzioak analitikoki nola ateratzen diren. Alderantzizko funtzioa izango da funtzio bat, bere adierazpena izango dela f ber minus bat, hau da, ber minus bat honek adierazten digu alderantzizkoa dela, f ber minus bat isa berdini, bale? Hori izango da alderantzizko funtzioa atera behar deguna. Adibidez, baldin badaukagu f isa berdin hiru isa gehi bederatzi funtzioa, alderantzizko funtzioa ateratzeko egin behar dugun gauza bakarra da isaren ordez i jarri. Orduan, fi berdin hiru. Isa jartzen duen lokean jarriko dugu hiru i gehi bederatzi. Bai? Eta orain egin behar duguna da f iri deitu isa. Bai? fi izango da isa. Orduan, isa berdin hiru i gehi bederatzi, eta egiten duguna da i askatu. Bederatzi bestaldera pasa, ekuazio bat dezala, isaken bederatzi berdin hiru i. Eta hemen hiru hau biderkatzen dagoenez bestaldera zatitzen. I berdin isa ken bederatzi zati hiru. Eta hau da, izango da, funtzio honen alderantzizko funtzioa, hemen adierazten den bezala, f ber minus bat isa, bai? Bigarren adibidean, daukagu f isa berdin hiru zati isa, bai? Hemen daukagu hiperbola bat, gogoratu aurrekoa dela zuzen bat, bai, ikusten dezuten ez, lehenengo mailako polinomio bat, eta hemen daukagu hiperbola bat. Isa behian dagoelako. Beraz, esan dugun bezala, iren ordez jartzen dugu i, grekoa, bai? Isaren ordez i grekoa, eta orain, f iri deitzen diogu isa, bai? Isa berdin hiru zati. Zein behar dugu askatu i zatitzen dagoenez bestaldera biderkatzen. Isa bideri berdin hiru. Eta orain, isa hau bestaldera zatitzen isolatzeko. I berdin hiru zati isa. Bai? Hori izango litzateke alderantzizkoa. F ber minus bat isa funtzioa. Hau da, funtzio honen alderantzizkoa. Bai? Eta hirugarren adibidean, adibidez, daukagu f isa berdin erro isa gehi bi. Lehen esan dugun bezala, isaren ordez jarriko dugu y-koa. Bai? fi berdin erro i gehi bi. F iri deituko diogu isa, eta egin behar duguna da i askatu. Hemen errotzen dagoenez bestaldera berretzen. Isa berbi berdin i gehi bi. Hemen isolatzeko, bi hau bestaldera kendu, isa berbi kenbi, eta ikusten dezutenez, funtzio honen. Bai? Hau da, errodun funtzio hau honen alderantzizkoa izango da isa berbi kenbi. Bai? Egiten badezute funtzio hauen adierazpenak batera, bai? Funtzioa eta bere alderantzizkoa, funtzioa bere alderantzizkoa grafikoan, bai? Hirugarren adibide honetan ikusten den bezala, adibidez, isa berbi kenbi funtzioa da parabola bat. Bai? Eta erro isa gehi bi da errodun funtzio bat. Eta bere adierazpen grafikoa da, hemendik hasita, minus bitik horrela. Bai? Orduan, ze gertatzen da hemen? Konparatzen baditugu bi funtzio hauek, konturatuko gara, simetrikoak izango direla beti i berdin isa zuzenarikiko. Bai? Zer esan nahi du simetrikoa izatea? Zuzen honekiko, izpilu bat jartzen badezute hemen, eta tolesten badezute, berdina esango dela alde batetik bestera. Hau da, distantzia berak egongo dira lerro batetik funtzio hoien puntu hoietaraino. Bai? Hau da,
alderantzizko funtzioei buruz jakin behar dezutena.